Aizue, balzen egiten aurten ere Euskarazko telebista saio bakarra egongo dela donostiago ziren Iaz, zurrelako butakan, beñat beitiak eta biok Blakiz Beltzaren inguruan Anabel Arraizarekin izan genuen elkarizketak kriston ikusle pila izan zuen. Aurten ere, jarra zuen donostiako zinemaldia zorrelako butaka saioaren bidez. Egunero, kursaletik. Elkarlanean, Berria, Kanaldude, Amaika, Itzagaztezulo eta Cinea.eus Bezarka handi bat, zinemazale Euskaldun guztioi.